Kaixo guztioi, egingo dugu 1988an irailean agertu zen ariketa bat, eta esaten digute. Astronauta bat bi RL erradiodun orbita zirkularra, hau izango da gure orbita, osatzen duen satelite batean aurkitzen da. Vale, pelota gorri izango da satelitea eta hor barruan dago gure astronauta. Eta aldiune batean, lurrerekiko 40 metro segunduko abiaduraz dioan, 20 kilogramoko objektu bat ikusten du pasatzen. Eta hori izango da gure gorputz berdea, vale? Lurraren kontra doan gorputz bat, eta horren abiadura justo aldi honetan da 40 metro segundo. Kalkulatzen digute, alde batetik. Objektuaren abiadura lurrera heltzean, vale? Objektua justo gure orbita honetan dagoenean, irudia ez dago oso ondo, gorputza egon barko zen orbitaren gainean. Orbita honetan dagoenean daukan abiadura hau bada, zein izango da ona heltzerakoan daukan abiadura. Energia mekanikoaren kontserbazioarekin lortuko dugu. Eta bestetik, satelitearen abiadura eta azelerazioa bere orbitan. Nola orbita egiten dagoen, bere abiadura izan beharko du abiadura orbitala. Eta baina abiadura orbitala dakigunean, bere azelerazioa, goratu azelerazioa kasu honetan izango dela azelerazio normala, abiaduraren modula ez da aldatzen, baina bere norabidea bai, beraz azelerazio normala izango da, azalduko dugu gero, zelan kalkulatu. Goaz lehenik eta bain datuak jasoko ditugu eta hasiko gara A atalarekin. Datuak jaso ditugunean, kalkulatuko dugu objektu honen abiadura lurrarekin talka egiterakoan. Fijatzen bazarete hau da erorketa askea. Imaginatu daukazuela harri bat, esaten dizuete zein alturatan dagoen eta zein abiadura izango duen lurraren kontra. Orduan egingo duguna da definituko ditugu bi zonalde ezberdin, alde batetik esango dugu hau izango dela A puntua eta bestetik hau izango dela B puntua. Beraz, hau izango da A eta hau izango da B. Egingo duguna da esan zein den A puntuko energia mekanikoa, B puntuko energia mekanikoa berdintzen ditugu eta horrela lortu dezakegu zein den hemen daukagun abiadura. Behin adierazu dugunean hau da A puntuko energia mekanikoa, B puntuko energia mekanikoa, alde batetik, jakin behar duguna, zer da. Zein izango da A puntuko abiadura? A puntuko abiadura inzuzen ere izango da justo lortu nahi duguna, hau da gure ezaguna. Bestetik, zein da B puntuan gure gorputz berdeak daukan abiadura? Ariketak esaten digu, 40 metro segundukoa izango dela. Hau da, badakigu izango dela, 40. Bestetik, ze gehiago dakigu, A puntuan zein da R-a. Gogoratu, neurtzen dugula beti lurraren zentrotik hasita. Beraz, A puntuan R izango da RL. Hau izango da RL, lurraren erradioa. Eta bestetik, B puntuan dagoenean gorputza zein izango da bere distantzia? Izango da orbitaren erradioa. Eta esaten digu ariketak direla bi RL. Beraz, hau izango da bi RL. Hau dakigunean, ordezkatzen ditugu eta datuak sartuta, askatu behar dugu UVA-ren balioa. Hau bezalako ariketetan iaia beti, masa txikiak, nora leku guztietan agertzen diren, kendu alditugu. Orain, datuak hemen sartuta, hau izango da. Hemen daukagu bat zati bi, UVB karratura, 40 karratura. Hemen G-ren balio sartu dugu, lurraren masa, 2RL hemen agertzen zaigula, hemen minus ez parkatu plus izango da, hemen plus, eta daukagu berriz ere hemen daukagu G, hemen lurraren masa, eta hemen 2RL izan beharrean RL. Kalkulatzen dugu hau, eta berse geratzen zaigun. Honek ematen digu hau, honek ematen digu hau, eta honek ematen digu hau. Hemen ditugu izenbaki oso handi eta bat oso txikia horiekin alderatuz egingo duguna izango da. Hau positiboan, hau negatiboan, fijatzen bazarete biek daukate orden berdina, beraz, egin dezakeguna da 6,28 ken 3,4, eta ematen diguna, eta gero epagitzen dizkiegu 800. Egiterakoan, honek ematen digu hau, eta 800. Hau guztia zen bat zati bi UVA karratura. Beraz, UVA karratura izango da, hau guztia honekin biderkatuta bi bider hau. Hau izango da hemen agertzen zaiguna. Kontutxo bat, normalean ariketaia guztietan 800 hau honekin alderatuz nola oso txikia den, albo batera utziko genuke eta bakarrik geratuko ginateke hemetik. Hori izango zen matematikoki. Baina fizikoki ulertu behar dugu nondik datorren 800 hau. 800 hau etorri zaigu, esan digutelako, gure gorputzak altura honetan zeuskala 40 metro segunduko abiadura. Hau 0 dela esaten badugu, ariketa honetan ez luke zentzu askorik izango datu hau emotea. Beraz, mantenduko dugu, eraginik izango du emaitzan? Ez. Baina kentzen baduzue, hemen egiten ari zaretena da, erakustea ez dakizuela inolako importantzia izan dezakeen 40 metro segunduko hasierako abiadura honek. Da, esan nahi fisiko bat 800 hau emetik eskentzeko, baina ikusiko dugunez eragin matematikoa oso txiki izango da. Beraz,
hau biderbi egiten badugu eta gero errokarratua, geratzen zaigun abiadura A puntuan izango dira 7.994,24, osea, 7.994,75. Hau adierazten badugu notazio zientifikoan, 7,9 pi bider 10^3 metro segundu. Hau izango da, gure gorputzak izango duen abiadura lurraren kontra talka egiten duenean. Bigarren atalean, eskatzen digute satelitea hazten dugu gorputz berdea, satelite gorriak daukan abiadura. Orbita batean dagoenez, kalkulatu behar dugu bere abiadura orbitala. Hori bideo batean azalduta dago, bere adierazpena zuzen erabiliko dugu. Eta bestetik, azelerazio orbitala. Abiadura orbitalaren adierazpena erabiltzen badugu, G gravitazioaren konstante unibertsala, N izango da, kasu honetan lurraren masa, zati R orbitaren erradioa eta orbitaren erradioa nola izango den lurraren erradioaren bikoitza hemen kalkulatu duguna hemen jartzen dugu, egiten dugu hau, honen errokarratua eta ateratzen zaigu 5,6 bider 10^2 metro segundu, eta hori izango da gure gorputzak orbita horretan daukan abiadura orbitala. Orain, esaten digute kalkulatzeko azelerazioa. Hasieran esan dudan bezala, gorputza egongo da birak emoten igidura zirkularra egiten. Eta igidura zirkularrean, goratzen bauzue, azelerazioak bi osagai ditu. Alde batetik azelerazio tangentziala eta bestetik azelerazio normala. Zein daien arteko ezberdintasuna? Azelerazio tangentziala izango dugu abiaduraren moduloa aldatzen bada. Baina esan dugunez, gorputza orbita batean mugitzen denean, etengabe izango du abiadura orbitala berdina. Hau ez da aldatuko. Eta nola hori ez den aldatzen, azelerazio tangentziala 0 balioko du. Noiz agertzen da azelerazio normala. Azelerazio normala agertuko da abiaduraren norabidea aldatuz joaten denean. Kasu honetan, abiaduraren norabidea hori izango da, baina hemen dagoenean hurrengoa izango da, hemen hurrengoa, eta nola aldatzen den agertuko zaigu azelerazio normala. Eta azelerazio normalak badauka adierazpen bat bere balioa kalkulatzeko, eta da abiadura karratura zati kurbatura erradioa. Igidura zirkularra daukagunean, kurbatura erradioa izango da zirkuloaren erradioa. Eta hain zuzen ere, erradio hori izango da gure orbitaren erradioa. Beraz, abiadura hau izango da abiadura orbitala karratura. Eta R hau izango da gure orbitaren erradioa. Beraz, kalkulatu behar duguna azelerazio orbitalean izango da adierazpen hau. Kalkula hau egiterakoan, goratu V karratura, hartu dut abiadura orbitala eta jarri dut karratura, eta R jarri dut gure orbitaren erradioa. Ateratzen zaigu justo 2,56. Azkenean 10^2 karratura 10^6, honekin joaten da, eta ateratzen zaiguna, orden horretakoa da. Azelerazioa metro segundu karratu. Eta hau izango da gure azelerazio orbitala. Eta honekin bukatu dugu gure azterketa.